Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 7:00 24 minutu igaro diren honetan, Peña eta Zabaleta dira 2024ko Masterseko txapeldunak Iruñeko Nafarroa Arena pilotalekuan, Altuna eta Iztuetari 22 eta 13 irabazi diete, eta ondorioz Jose Javier Zabaletak bere bigarren Mastersa bereganatu du, hau gogoratu behar da, laugarren edizioa zela, eta hause Jose Javier Zabaletak esan bezala bereganatu duen bere bigarren Mastersa. Favorito ziren Peña eta Zabaleta, ez zuten txapelketa hasiera erraza izan, gogoratu behar baita Jose Javier Zabaletak San Ferminetan urtzante erronkan, olioaren erronkan min hartu zuela eta horren ondorio zenbait astez geldirik egon behar izan zela. Peñak ere bikuñarekin eta arangurenekin jokatu zituen partidetan ez zuen hasiera ona izan, eta azkenerako apur bat zailu egin zitzaien sailkapena, baina Zabaleta txapelketan sartu denetik geroztikan partida guztiak irabazi egin ditu, eta horren ondorioz benetan meritu handiko garaipena eskuratu dute gaurkoan. Gero Jaka eta Martijaren aurka jokatu behar izan zuten playoff altxasun, final erdietan Etxeberria eta Mariezkurena izan zituzten aurkari, eta gaur finalean Altuna eta Iztuetari irabazi egin diete, esan bezala 22 eta 13ko emaitzarekin. Partida hasiera Zabaletarena ikusgarria izan da benetan, ederki zapratu du pilota, oso atzean eduki du Iztueta, Altunak apenas eduki du abagunerik aurrean, askotan defentsan ibili behar izan du, eta batez ere Jonander Peñaren hasiera ere azpimarratu nahiko nuke. Beste tamaino protagonismo gutxiago izan du, baina horrek ere izan du bere logika noski. Normalean Jonander Peña oso elektriko sartzen den pilotaria da, partidetan sakeak ere oso ongi egin ditu, horrazpitikan ezker hormarekin Iztuetak batzuetan gainera ikeragarri sufritu du, baina gaurkoan bereziki Peñak esan nuke oso sake eraginkorrak egin dituela orokorrean, Iztuetari asko kostatu zaio pilota kentzea, baina hasiera horretan Jose Javier Zabaletari protagonismoa utzi dio, eta bera bigarren plano batean bezala geratu da, eta estrategia horrek egia esan bikain funtzionatu die Peña eta Zabaletari. Ez du lehen da biziko zatian oker espaldimanago errematean tantorik egin, normalean Peñak distira handiena errematearen bitartez ateratzen du, gaurkoan ez, gaurkoan oso bestelako jokoa erakutsi du hasiera horretan, eta 10-6 aurreratu dira horren ondorioz, baina 10-6ko horretan Jose Javier Zabaleta apur bat erori eginda, Iztuetak gora egin du, ongi ari zen Martxel, lau-lauterdian harrapatzen zituen pilotetan, asko behartzen zuen Zabaleta, eta hori ere azpimarragarria da, halako egun batean 20 urteko gazte batentzat ez baita testu ingururik errazena, Altunarekin Mastersean garrantzia handia duen txapelketan azken urteetan hartu duen bezala. Etzen testu ingururik errazena, baina benetan bikain erantzun du. 12 eta 11 aurreratu dira horren ondorioz lehen biziko etenaldira, esan bezala Zabaletak eduki duen txakalaldi horren ondorioz Iztu eta pixka bat agintzen hasi da atzean, horrek jokini aurrean abaguneak eman dizkio, ez du gaurkoan ostiralean erakutsi zuen distirarik erakutsi, ez da gutxiagorik ere, aurrean txokoan eta tanto batzuk amaitu ditu, Zabalean gaurkoan ez hormabikoaren bitartez baten bat, baina orokorrean askoz ere inteligenteago jokatzen saiatu da, asko saiatu da. Peñari jokatzen, Zabaletari jokatzen zionean, aurrean hartzen zituen pilotetan 8 terdian beti baztertzen saiatu da, baina ez du eraginkortasunik lortu, eta gero 11 eta 1eko partziala egin dute bigarren zatian Peñak eta Zabaletak, berriz ere etenaldiaren ostean Jose Javier Zabaleta bere onera etorri da, horrek ere Peña hazi egin du, are gehiago, eta Iztuetak erabat fisikoki akituta amaitu du, Zabaletak asko bortxatu du, atzeko kuadro horietan errebotean askotan aritu behar izan da, horrez gain Jonander Peñak ere lehen zatia baino luzeago ibili du pilota, eta horreri Martxelentzat ez da bat ere mesedegarria izan, gainera jokin ere pixkanaka negatzen ari zenez, apur bat uda amaierako neke hori ikusi zaio, udan badakigu partida asko jokatu dituela jokinek, eta gaurkoa udako azkena zen, orain datorren astean oker espaldin maiz Lekunberrin partida du, baina hurrengoan berriz ere lauterdian leian hasten da, eta apur bat hor ere jokini pixka bat deskolokatuta edo ikusi du Altuna, eta ez da askotan gertatzen hori, kontua kontu azkenerako 18 eta 13 iritsi dira bigarren zatiko etenaldira, hor jada partida hautsia zegoen, eta
azken zatian Peñak berriz ere distira erakusten jarraitu du, pare bat hiru erremate egin ditu, horrez gain Sotamanoz eta Ezkerzearrarekin ere erakustaldia eman du Jon Anderrek, eta azkenerako 22-13 amaitu da norgehiagoka, esan bezala Peñak eta Zabaletak meritu handiko garaipena eskuratu dute, Zabaleta oso ongi, baina batez ere gaurkoan Jon Ander Peñaren lana azpimarratu nahiko nuke, etzelako erraza beretzako ere halako testu inguru batean, final batean halako maila ematea, eta eman du erakutsi du lehen mailan jokatzeko erabat. Badakigu, lehen mailako pilotaria dela Peña, baina gaurkoan erakutsi du goi mailako pilotaria ere badela, goi mailako pilotaria. Eta Martxelen inguruan zer esan, meritu handia duela egin duen txapelketak, ez delako erraza 20 urteko gazte batentzat lehen da biziko aldizalako mailako pilotariekin, beste pilota klase batekin jokatzea, eta gaurkoan erakutsi du, zenolako pilotaria den, zenolako proiekzioa duen atzelari honek, eta benetan partida ona egin du, naiz eta atzean esan bezala partidaren zati handienean Zabaleta handi bat izan duen. Hauxe beraz esan beharrekoa, Mastersarekin jada amaitu dugu, datorren astean Lauterdiko txapelketarekin murgilduko gara, bitartean ongi izan, agur!